Bueno, lehen galdera, pixkat, hitzaldiaren harira, agurtzan ez zure ingo dizut. Eta, bueno, galdera orokor bada, eta denok uste dugu, edo ikasi izan dugunean historia, gure zeran, erdi aroa, aro ilun, basati, atzeratu, ignorante bat izan dela, Eta erdi aroa eta gero berpizkundea dator. Eta orduan berpizkundea da argia, jakintzaren eta zeraren, Eta kurioski, pentsatu izan deu, atzo arte, emakumeak, emakumeen egoera oso txarra zela ertaroan eta berpizkundean hobetzen hasten dela. Eta historiak esaten digu justu kontrakoa dela. Bai. Ez? Hori da. Ertaroan egoera Bai. gaur egungoa baino okerragoa, emakumeen egoera, bistan da, baina berpizkundean edo ernazimentua deitu garai loriatxu, argitxu eta horretan baino hobea, ez? Bai. Zer esaten digu horrek? Argia egon dadin emakumeen eskubideak ezin dira egon? Bueno, agian ez hainbeste. Bueno, akin dimuturo jaku naiz, baina kuriosoa da, ez? Bat etortzen dela. Eske, erdi aroko iluntasun ideia hori sortzen da ernazimenduan. Hori da. Atzerak egiten da irakurketa. Haientzat garrantzitsuena da, haientzat garrantzitsua da garai klasikoa. Orduan, garai klasikoa nortzuk apurtzen dute. Herri germaniarrak iristen direnean erromatar imperioarekin amaitzen dute, eta zibilizazioarekin amaitzen dute. Eta orduan, garai luze hori, pentsazazue, gutxi gora bera, 10 mendez hitz egiten ari garela, hori guztia ikusten da nola, haustura sakona, zer da gertatzen dena? Azkenean, bai garai klasikoan eta gero garai klasikoa berreskuratuko duenez, zentzu zabalean, garai klasikoan emakumearen egoera ez zen ona. Nahiko mugatuta zeuden, etxeko eremuarekin oso lotuta, egia da imperioaren, erromatar imperioa sortzen denean, pixkat, lege batzuk garatzen hasten direla, eta orduan egia da, pixkat, esan daitekela emakumeak, eskubideak irabazten hasten direla, baina egia esan, erromatar garaian eta Grezian, Grezian klasikoa Atenasen emakumea ezin zen etxetik atera. Hori da, demokraziaren zehaska deitzen diogu. Eta azkenean hori da kontua, demokraziak zer ekartzen du? Gizonen, eta hori ere matizatu behar dugu, gizon hiritarren eskubideak partekatzen direla, eta gizonen eskubideak partekatuak agertzen direnean, emakumea beti agertuko zaigu azpian. Emakumea beti egongo da bere mailan dagoen gizonaren azpian. Baina gizarte mailakatuetan, emakumeek beti askatasun gehiago izango dute. Bereziki emakume ahaltsuak, bale? Beti egongo dira bere mailaren azpian dauden pertsonaren gainetik. Bai? Piskatu lertzen didazue esan nahi dudan. Orduan, zer gertatzen da erdi aroan? Hori, gizarte oso mailakatua agertuko zaigula, oso mailakatua, oso desberdina. Emakumez hitz egiten ari gara, baina hitz egin dezakegu, juduez, edo pobrez, edo basaiuez, edo morroiez. Oso mailakatua dago. Eta orduan, goian dauden emakumeak, badute, errespetu hori, ez da, askatasun hori. Hitz egin dezakegu, pobrei buruz, prostitutuei buruz, daude egoera oso txarran dauden emakumeak, baina baita gizonak ere. Azkenean, nik uste dela hori. Azkenean, gizarte mailakatuak gero eta mailakatuagoa, gero eta emakumearentzat edo emakume ahaltsuentzat, aukera gehiago. Eta zer gertatzen da errenazimenduan? Berreskuratzen dela emakumeari buruzko idea hori, Greziaren ideia. Eta hori... Gaur egungo Trump bezala. Antzekoa. Orduan zer, gainera hori gehitzen zaio, kristautasunaren tradizioa, Elizaren misoginia, Elizak beti
bueno, uste izan du emakumea izaki oso arriskutsua izan dela, bale? Azkenean, pentsazazue, zelako harremana izan behar zuten Eliz gizonak emakumearekin. Bueno, haientzat arriskutsua zen emakumea, noski, beti kontuan izan da, bueno, ze harremana, ze mugatuta egon behar zen harreman hori. Eta orduan, bueno, biltzen dira bi elementu horiek, bi tradizio horiek, 13. mendetik aurrera, eta, bueno, behin protestantismoa sortzen denean, eta Elizak protestantismoaren aurka jardun behar duenean, ze egiten du, bueno, emakumea, edo, bueno, ez bakarrik emakumea, baina moraltasun oso zorrotza esartzen du, eta moraltasun zorrotz horren barne, bueno, emakumearen aurkako arauak, neurriak, martxan jartzen dira, eta intelektualek ere. Erasmo esate baterako, emakumearen aurkako, bueno, argudio batzuk ere nahiko, bueno, zorrotzak proposatzen ditu, bale? Horre, aipamen bat bakarrik zuk aipatu duzu, gainera, Sorginaizak beti pentsatu deu erdiaroan gertatu zirela eta ernazimentuan gertatu ziren. Naiz eta behar bada, bazetorren, berantiarrati zetorren prozesu bat. Bai, hori da. Prozesu bat izan dela, ez? Baina bortizki ernazimentuan gertatzen dira, ez? Hor, Silvia Federicik, historialari marxista, feministak, aroi ikertzen du, eta Sorginaizak bereziki, eta esaten du, hori, garai hortan gertatzen dela, paradigma aldaketa bat, ez, ernazimentua, paradigma aldaketa hori dela, Sorginaizarekin bereziki lotuta, naiz eta Sorginaizean emakumeak eta gizonak erre zituzten, Euskal Herrian emakumeak gehiago esaten da, baina, kopuru horiek ezagit oso garbi dauden, baina gehiago da, nolabait zuk lehen aipatu duzun, pribatu publiko eremua bereizte alde batetik, alegia emakumea pribatura dijoa, etxean geratuko da, publikoa gizonena izango da, eta beste elementu bat esaten du, lur komunalen desagerpena, eta jabetza pribatu absolutua inposatzea. Orduan berak esaten du. Hori nola egiten da? Adibidez, Europa osoan Sorginaizak jarrita. Emakumeak hartu, epaitu, erre, teabrua ziela eta ez da gizea, zergatik, alde batetik emakumeak etxeratzeko, emagin, sendagile, bizitza publikotik etxeratzeko, jabetza pribatu gisa konsideratzen hasteko, eta lur guztiak ere pribatu bihurtzeko. Zein da horren ondoria? Kapitalismoaren sorrera. Ez horren oinarria. Osa, esan edo, historiaren joanean edo interpretazioan badago arrazoi bat hori gertadadin eta horregatik iristen gara gaur egunera, ez? Bai, pixkat da, ni ez naiz aditua Sorginena izan, baina, pixkat irakurri dut horren inguruan, eta hori da prozesua azkenean, osea, zer gertatzen da? Garai horretan, pentsazazue monarkia absolutuak ere agertzen zaizkigula, eta izango da kontrol zorrotza sartzea, ez bakarrik emakumeengan, baizik eta gizartearengan. Osea, azkenean, boterea, boteretsuagoa izateko beharra, eta hori suposatzen du, erabateko kontrolea ezartzea gizarte osoan, ezta? Eta noski emakumeak bere rola betetzea, orain sistemak ematen dion rola. Beti izan da pixkat bere rola, baina orain zorrotzagoa izango da. Eta orduan zer gertatzen da? Hemengo lurraldetan emakumeak askotan bete behar zutela gizonen rola, esate baterako zugarramurdiko prozesua, guztiontzat ezaguna dena, hasten da edo izango da bere abiapuntua kokatzen da iparraldean, Frantziako iparraldeko lurraldean. Eta zer gertatzen da, komunitate horretan balezaleak zirela gizonak eta urtearen, denbora asko pasatzen zutela Terranuan, baleak ehizatzen, eta emakumeek bete behar zuten, gizonak ezin zituzten, bete behar zituzten roloiek, etxea eraman behar zuten, negozioak egin behar baziren, emakumeak egin behar zituzten. Eta zentzu horretan ulertzen da prozesu hori, zer gertatzen da, momentu honetan, Frantzian, monarkia super absolutua agertzen zaigula, 17. mendearen hasiera, 1608 urtean, eta segiten dute, epaile bat bidaltzen dute, baino ez da inkisizioa, izango da epai zibila.
Osea, Burdeosko epaile bat bidaltzen dute, eta hau zen, konbentzitu bat. Bale, hau uste zuen, emakumeak ari zirela hor, umeak erretzen, hiltzen, eta gauza horiek egiten, eta, uste dute erretzen dituela 80 pertsona edo gehiago. Eta gero iristen dira gizonak, ternuatik, eta orduan, errebelatzen dira, eta botatzen dute hortikan gizona. Baina, ja erreditu, ez dakit zenbat emakume. Eta hori iristen da Nafarroara, Nafarroan gertatzen da Sugarramurdiko prozesua, baina horrek ez du konpontzen arazoa, eta gero arazoa handitu egingo da, eta eratuko zaigu, uste dute, Katabriara arte iristen da, hor itxasertzeteko lurralde, Gipuzkoa, Bizkaia eta bar, eta badakizu ez zer agertzen dira bere ziki prozesu horietan, aurrak. Aurrak izango dira, prozesuen gehienak agertuko dira aurrak. Eta aurren arkako, noski interrogatzea ez da. Asko esaten, baina oso hori bai. Oso kuriosoa. Eta elizgizonak ere. Zenbat ume hartzen dituzte, jartzen dituzte etxe batean sartuta, zuk aitortu... Hori da. Eta elizgizonak ere, herriko apaizak ere agertzen dira prozesu horretan ere. Ez da bakarrik emakumezko prozesua, naiz eta izaera bai izango dela guztiz. Beti izango da emakume baten errua. Beti izango da emakume bat lidergoa izango duena. Gero, besteen. Egia esan behar da ere, Elizako kide askok, justuak izango gea, zentzu horretan, ez zutela uste hori posibilitate bat zen, egia esan, jende asko, inguruko jende asko, prozesu horren, elizgizon asko prozesu horren aurka agertu zirela, esan behar da, agian beste gauzetan, protestantismoaren aurka edo juduen aurkako prozesuetan, inkisizioa izan zen oso zorrotza, baina berehala hemen, geldiarazi izan zela inkisizioaren jarduera edo aukera horren zentzu horretan, Sugarramurdiren prozesuaren ondorioz bereziki, baina bai, azkenean dia emakumeak rol hori betetzen ez dituzten emakumeen aurkako jarduerak. Eta horregatik, mundu eredu berri bat inposatzeko. Bai, hori da, absolutismoa, kontrol zorrotza, gizartearen gaineko kontrol zorrotz orokorra, eta bereziki emakumeen gan, pizkat, etxeko eremu horretara edo pribatura eramateko nahiarekin. Horra anekdota txiki bat beste gabe, Federitxik kontatzen dulako, Saran, hasten dianean emakumeak atxilotzen eta hori eta gizonak nagusiki Terranobarako bidean daude, berak esaten du, berak topatu den dokumentu bakarra nun esaten den, herriko gizonek barkutatik irten, La Rochellen sartu eta enteratzen dienean herrira datozen. Karo, bai. En fin, sin más, gu pixka posteko eta gizona bereziki. Bai. Ezagutzen dan, edo Federitxik topatu duen dokumentu bakarra nun esaten dan, herrian ez zeuden gizonek herrira bueltatzen dira jakiten dutenean. Bai. Behar bada altzutelako, igual beste batzuk urrutiko zeuden, baina bueltatzen dira Sarara eta, hori. Matxinatzen dira. Liburua da, olako liburukote bat, eta Euskaldunak hor agertzen dira hori esatez. Zira, emakume hitza, feminismoak, garai diferentetan, emakumea, Euskal Herriaren baitan, aipatu duzu, gizone kontatu dutenean, pixka bat oso historia simplistak eta esentzialistak, ama, eta pixka bat emakumea jaiotzen da, eta ez dauke aldatzeko bere funtziotatik harago juteko inungo aukerarik, eta gero feminismoak eta emakume kontzeptua sortu edo zabaldu edo sujeto bezala zeratzen danean, nolabait hor, Euskal emakumea gehatzen da, esango genuke urtuta, diluituta, zerrik gabe. Hizkuntza ukatu eta herri ukatu bateko emakume izateak zein abardura ditu, edo zein abardura topatu dituzu. Edo emakume abertzale batza ikertzen
ari zaren honetan, Kontu, edo bai. esan nahi dut, zer da feminismoaren korronte hegemonikoari esango zeniokena? Euskal emakume feminista edo emakume eraldatzaileen genealogia egiterakoan. Zer ezaugarri? Zertan eragiten du horrek? Zertan gara diferente? Bai, galdera sakona. Ez dakit, ze ez da asko ikertu, baino pentsatzen dut, claro, gure baldintzak ez gurea, beti gertatzen zait gauza bat, euskaraz hitz egiten dudanean, gu beti erabiltzen dut, eta egiten zait arraro. Baino baldintzak ezberdinak izan dira, eta ezin dugu aipatu hemengo emakumea, esan dudan bezala, garai hartako feministak edo adibidez beti izaten dute adibide berbena, baino nola da Maestu, Maria de Maestu. Bai, Maria de Maestu. Zen bere baldintzak ez ziren hemengo emakume eta guk aipatu dugu kultura hegemoniko baten partaide dira bezala, eta hemengo adibidez, hemengo Eliza ze esan nahi izan zuen, ez da Madrilen esan zuen bezala, zer zen hemen Elizara joatea, edo bete izaten da beste adibide bat. Feminismotik nola kontsideratzen dugun etxea, etxea zen, edo izan da leku ez askaitzaile bat. Baina zu kanpoan baldin badaukazu, nola esan, kultura gutxitua partaide baldin bazara, kanpoan daukasun egoera, agian zailagoa da. Eta zu etxean zaude, hobeto. Ez dakit ulertzen den, Claro, gauzak beste modu batean ikusi behar dira, eta ez dakit bi adibide hauekin, behitu, etxearena, egon nintzen Gasteizen, beste pasaden egunean, trenbidean zeuden, trenbide bat zegoen, tranbia bat barkatu geldituta, eta barruan zeuden 3 mutil gazteak. Eta hasi ziren mugikorrarekin jartzen irudi, Hitlerren irudi bat eta esbastika bat. Horrela jartzen leihotik. Nik antzun nien edo esan nuen zerbait, baina, klaro, jendea horrela egiten zen. Eta bapatean etxearen adibide hori oso garbi ikusi nuen. Ze pentsatu nun momentu, imaginatu olako gizartean bizi. Hori, gazte hauek erakusten duten irudiak, modu lasaitasun oso erakusten, edo olako gizarte baten, bortitz baten bizi. Zu nahi duzuna da, etxera joatea, baino berehala, eta han gelditu zure baserrian, edo ez dakit, eta han lasa ez haude, eta orduan etxearen esanahia oso ezberdina da. Bai. Emakume abertzale batza, pixka bat, gaur egun ez hainbeste, baina egin denean hegoaldean egin denean feminismoaren genealogia edo, nortzuk abiatu zuten, feminismoa, ze borroka egin dira, nork egin du, emakume abertzale batza gehatzen da apartatua, eta gainaz irakurketa da pixka bat, badala emakume talde integrista, katolika, oso abertzalea, oso euskaltzalea, baina alde beren oso antifeminista. Eta hori da gugeuk jaso dugun historia. Ez dakit hori benetako historia den. Zuk zer topatu duzu, edo zer esango zenute. Claro, integrista irakurri dugu, ezta? Nolabait, bere alderdiko gizonen kontra.
Ez? Edo EAJaren emakumekiko politiken da diskursoen kontra. Claro, bi gauza daude. Gauza bat, nik uste dut ez dela sakonki ikertu, aber zer esaten zuten eta nola bere hautzatik, ez dakit. Eta beste bat da, adibidez, ez ziren feministak, baina zer zen, garai hartan zeintzuk ziren feministak, beraientzat. Eta berriro, Maria de Maestu batek adibidez, ez? Berak esaten du momentu, esaten du beti adibide bera, ze berak esaten du momentu batean dauka oso zaldi famatua, yo soy feminista y me avergonzaría no serlo. Hauek ziren feministak beraientzat. Bueno, Maria de Maestu Primo de Riveraren gobernuan egon zen. Hauek ziren feministak, orduan, beraientzat, nola pentsatu behar dugu hortan? Zer ziren beraientzat feministak? Eta baldintza hauek kontuan izan behar ditugu, nire ustez, ez? Orduan, zure galdera. Emakume abertzale batza, katolikoak ziren? Bai, noski. Zergatik hau da galdera, ez? Integristak edo moralki oso desto? Integrista hitzak ez zait bat ere gustatzen, baina agian moralki edo zeuka, bueno, agian bai, baina zergatik, zeintzuk ziren bere baldintzak. Eta bai uste dut, ez dakit, oso historia hori izugarri, ez dakit, gakoa da. Ondo ulertzea, nik uste dut, euskal emakumentzat gakoa da. Ze, hitz egiten ari gara, 25.000 partaide zeukan elkarte bat, edo gehiago. 25.000 baino gehiago, osea. Hainbeste emakumean? Ez dakit, orain ez zait bururatzen baino bilgune feminista, edo lako zenbat partaide daude. Askoz gutxiago, segur asko, ez? Baina, klaro, eske izan zen fenomeno bat, emakumentzat, fenomeno bat, eta, ostras, esatea horra, bai, integristak, katolikoak, eta ja, eta horrela gelditzea, eta feminismoari buruz hitz egiten dugunean, eta genealogia bat egiten dugunean, hori ez aipatzea, edo pixka bat modu kritiko batean ikertzea, pena da. Bueno, nahi duzunen... bai, hori izan bat. Garai hortan, zeiten egeran emakume jeruzalen garai hortan, adibidez PFko emakumeek eta anarkistak eta hola ez ziren igual feminista hitza erabili, edo irekiagok sentidu hortan, igual feminista. Bueno, a ber, politika feminista ez zituzten. Jakin behar dugu, zer egin izan zuten hemen, zenbat jende emakume egon ziren adibidez partidu hauetan, ez dakit, datuak ez ditut ezagutzen. Nik uste dut batez ere hemen esan zuen garrantzia emakume abertzale batza izan zela. Baina beste gauza bat, daukagu iturri batzuk oso politak esaten dutena, garai hartak kazetari batek adibidez etorri zen, emakume bat etorri zen Euskal Herrira eta egin zuen kronika oso, ez dakit, oso kuriosoa da, ez da, han oso garbi esaten du kronikartan. Noizkoa da, kronika hori? 12koa, ez justo lehenengo bozkataketa egin, baina orain ez dut gogoratzen noiz. Baina, bueno, gerra aurreko kronika bat, eta berak esaten du oso garbi, izugarri garbi, hemengo emakumeak ze podere politikoa zeukaten. Ze nola joaten zen herrietara eta gelditzen da, bera Madrildarra da, gelditzen da, harrituta, zenbat, klaro, hori begiratu behar da, ondo eta garrantzia eman hitz hauei, ez? Han daude, eta zergatik esan zuen horri. Hori begiratu behar da, ezin dugu esan, ez da egia. Edo, ez
agian esango da, baina benetan gizonak ziren. Bueno, begiratu behar dugu hori, agian ez? Bueno, nahi dezuenen galderak bota, Bueno, pixka bat bi kontu hauekin igual zerbait hasi gara horretan, baina nolabait historiak gaur daño iritsi zaigun modu hontan edo kontakera honekin, bai erdiarora begira edo 19. mendeari begira eta beste garaietan ere bai, ez da, bi epetan nahi geha, baina bueno, hau nik uste du kontinuum badela, ez da. Pixka bat hasi gara erantzuten ez, baina zergatik historialari bezala, edo historiaren funtzioa bezala, zergatik ezkutatu izan da, oroar, emakumeen ekarpena. Zergatik ez da agertu, zein dira arrazoiak. Oroar ja, bai? Eta gizonezkoen historia iriste zaigu edo gizonezkoen begiradatik idatzita jasota, baina dokumentuak horregondia, ez dira ikusi, ez dira ulertu, zer gertatzen da hor? Nik uste dut batetik historia, tradizioz gizonek egin dutelako, ez bakarrik gizonek, baizik eta gizon txuriek egin dute, hori da garrantzitsua. Hasiera batean, nik uste dut ere, pentsa behar dugula, historia haientzat zela historia politikoa, erregeen, erresumen, bataien historia, horrek balditzatzen du zeintzuk izango diren subjektu historikoak, hasiera batean, hori aldatu behar da, eta hori hasi da aldatzen denborarekin, eta beste subjektu historiko bilatu izan dira, batetik erabilitako iturriak dibertsifikatu egin direlako ere bai. Osea, azkenean, izan da bilakaera, hasiera batean hortzuk egiten zuten historia, ze iturri erabiltzen zituzten, bakarrik ateratzen zen, historia politikoa. Eta beti erakutsi izan diguten historia, ez da azkenean beti, gertakizun garrantzitsuak. Eta orduan beti hasten zen, jende arruntaren historia. Ez bakarrik emakumeena, baizik eta jende arruntarena, esklaboena, pobreena, badirudi horiek ez zirela existitzen, ez da? Baina, ostras, jendearen gehiengoa ziren, osea, hor aldatu behar izan da pentsamoldea, eta behin pentsamoldea aldatuta, hasiera jende arrunta, emakumeak beti, ez dakit nola esan, baina ez dira hain garrantzitsuak izan historialarientzat, ulertu nasazue. Ze beti egon dira, gutxietziak, osea, beti gutxietzi egin da emakumeen garrantzia zergatik, beti pentsa izan delako emakumeak ez dutela ezer egin. Baina, karo, behin atea irekita, emakumeak hasiko dira agertzen dokumentuetan. Karo, joaten bazara edo iturriak diversifikatzen badituzu eta artxiboetara joaten bazara eta artxiboietan emakumeak ateratzen badira, ostras, bagian emakumeak zerbait egin zuten. Orduan, ezin da inbeste diskutatu. Eta behin emakumeak hasten dira historia egiten, fijatuko dira emakumeek gauzak egiten zituztela naiz eta beti uste izan dugun emakumeek egiten zuten gauza bakarra zela seme-alabak zaindu. Eta hortikan, hasi gea, edo hasi izan dira aurrekoek, egin da lan oso garrantzitsua orain dela 30 urte edo pixkat gehiago agian, eta emakume horiek ete ireki zutenak, aurregin behar izan zuten, edo aurregin behar izan zioten, bere kolega, bere kideei, bere kideen iritziai, esate baterako emakume arbitro bat aurkitu zuen lehenengo emakumea, Zaragozako Unibertsitateko ikertzaile bat, kontatu zuenean, esan zioten gaizki irakurri zuela. Hori ez da posible. Ez ziren existitzen emakumeak arbitroak. Hori ez da posible, gaizki irakurri duzu. Ez dakizu irakurtzen dokumentua, bale? Osea, joan zaitez ikastera. Lehenengo asazun, agian, bai. Baina gero, hasi zituen, aurkitu zituen
10, eta esasun, bueno, ja ez da, nik gaizki irakurri dudan zerbait, baizik eta, ostras, hemen agertzen dira emakumeak, eta badira, asko. Esate baterako, bale? Orduan, arazoa da, bueno, oso handia, ez da? Izugarria da begiradarena, benetan, ezke ikusten duzu gauza batzuk oso garbi eta inork ez du ikusi, adibidez, beste adibide bat. Badago, Zubiaurre margolaria, badakizue, bi anai ziren, 20. mendearen hasieran margotzen zuten, eta hemengo kuadroak, ez? Hemengo gizarte, buruzko margo lanak. Eta badauka batek, Zubiaurre batek, badauka bat, bertsolariak agertzen dira. Batean, bertsolari gizon bat, kantatzen, eta beste batean, emakume bat. Bertsolari emakume bat kantatzen. Beste hortan, esaten zuten, asmatu zuela. Beste hau, ez zen egia. Fantasia bat zen, edo komikoa, edo ez dakit. Bestea bai, baina emakumeen ez zeuden emakume, bertsolariak, eta ezin zen posible izan. Eta duela oso gutxi, hasi dira kontatzen, kuadrori buruz, esaten duten. Agian zeuden eta guk ez genuen kontuan hartzen, ez? Ze baldin badago hemen, ez dakit. Hori batzuetan, han daukazu, oso garbi, eta orduan, egin behar duzu, esforzu, handi bat, zure burua, ez, egin zuen, emakume honek egin zuen bezala, ez, esate, ezke hemen emakume bat agertzen da, eta badakizu joango zara eta esango dute, ez dakit. Agian ez dakizu irakurtzen. Hori da, ez gaizki irakurri duzu, ez dakizu ezer. Bai, horrela da. Bai, baina ez da erresa, ze inoiz ez badu esan, emakume olako emakumeak egon direna, nola joango ez ni bakarrik, ez? Eta gainera printzipioz, legediak esaten zuen emakumeak ezin zirela hori izan. Claro, nera. Baina, karo, legedia eta praktika, batetik bestera, gero, mundu bat dago, ez da? Orduan, karo, zu joaten bazara, legedira, joaten bazara, kronika batera, joaten bazara, Eliz Gizonek egindako tratatuetara, zer ikusten duzu? Emakumea, garrantzi oso txikia zuela, edo gainera, gaizki ikusita dagoela, baina gero, teoria eta praktikaren arteko, espazio horretan, erretete historikoa oso anitza da. Eta ezin da generalizatu ere, nik ekarri dizkizu eta adibide batzuk, baina, beste adibidetan agian ez da hainbeste askatasuna ikusten, gero, baina bakoitzari gertatzen zaio, beretzean gertatzen zaionari bezala, ez da? Bakoitzak bere etxean baditu bere zirkustantziak, marku orokor bat, baino zirkustantzia propioak esan daiteke. Hemen gertatzen da, erdi aroan, edo aro modernoan, edo hemen, edo 19. edo 20. mendearen hasieran, gauza bera, pixkat, ez da? Pentsa behar dugu, azkenean, pertsona propioak ere zirela, bakoitzak bazituela bere gauzak eta bere zirkustantziak eta anitzak izan zitezkela eta askotan ez datozela bat legediak edo ahaltsuek nahi zutenarekin. Eta horregatik ere egiten da legedia. Hori aldatzeko. Hau gertatzen ari da, baina zergatik guk ez dugu hori gertatzea. Egingo dugu legedia, baina legedia betetzen da, gaur egun bezala, batzutan bai, baina beste batzutan, ez hainbeste. Agian kontrol gutxiago da, zegoen. Hori da. Gizartean, ez, dena dago kontrolpean. Claro. Garai hartan asko zailagoa zen leku guztietara iristea. Hori da, bai. Orduan, hori matrimonioekin esan duzun bezala, ez? Egongo zen lege, baino hemen ere egiten ziren beste modu bat. Hori da, nola begiratzen dugun
ez, eta batzutan begirada, segun ze betarroko duzun, ezinezkoa zaizu ikustea, Hori da. hor bi adibide edo simple irakurri izan ditudana, bat da Kobazuletako marrazki, ez, historia aurreko horiek, eta galdera aspaldidan dabil, baino emakumek pintzatzen zuten da, erantzuna izan da, ez kategoriko bat beti. Ez, emakumek ez da. Zergatik esan ez, pentsa, historia aurrea zaigea, hemen dokumentu idatzea daude, o zerbait, baina, sikiera erantzuna izan liteke, bueno, gian bai agian ez dakigu, ez erantzuna beti da, ez, emakumeak ez da. Ze tema, emakumeak ez da. Sikire esan, posible da. Gizonak, posible da. Ez? Baina beti itxi, ez? Eta beste adibide, zia zelukatzen, ez? Isabel Meien, dala baita historialari, bueno, ez historiaren begirada kritikoa eta asko egiten ari daena, eta barroko garaiko eta elizetako kapitel edo erromanikoak, bai. Erromanikoak ikertzen eta horrelakoak, eta hor badau bat nahiko paradigmatikoa dela Armentiako zera bat, kapitel bat dela, emakume bat, hankazabalik eta alua ikuste zaio, ez? Eta gaur egun fotoa ikustezu eta esatezu, efektibamente, orain arte saski bat izan da. Ez saski bat dauka eta oso evidentea da. Baina, segurazki saski esantzunak, igual norbaitek intentzioz esantzun. Emakumeik ez dugu behar, baina urrengoak ikusizun da esantzun, saski bat, ez? Igual nik ikusiko nuke, jaizer jakin gabe esan nuke, saski bat. Ero, agertu die, kapitel mordo bat, bereziki gizon da emakume, sexu harremanetan, nolabait irudikatuz, garai batean, sexua bera erakustea, edo harremanak izatea etzela pekatu bat, ez? Gero ora igual, inposatu dan bezala. Hipotesiak irekitzen ditu bentsat, ez? Hitz egingo nuke izugarri, asko... Bi gauza bakarrik, ez dut monopolizatu nahi. Arte rupestreari buruz frogatu da emakumeak agertzen direla, bale? Egin dituzte goia daktilarreko ikerketak, eta, nik ez dakit horretaz, baino ikusten da, ikus daiteke emakumeen bat izatea edo gizon batekoa izatea, eta frogatu egin da, ez dakit nungo goiak analizatu diren, baina frogatu da horiek zehazki emakume batek margostu zituela. Hori berria da. Ez dakit noiz atera den. Egin direla ere ez dakit daude, baina badaude Kobazula batzutan agertzen dira eskuak, eta honekin alda jakin emakumea den edo ez antzadanez. Eta gehienak, uste dut. Bai. Printzipioz esaten da, paleolitoan etzela existitzen, sexuen bereizketa, haien jarduerei dagokionez, ni horretarako, ez dakita, Granadako ikertzaile bat, Marga, nolitzen da? Ez dut gogoratzen bere abizena. Ikertzen du emakumearen egoera aurre historian, eta ikertzen du ikuspegi oso polita batetik. Ez bakarrik ateratzen edo aldarrikatzen emakumeek egiten zituzten gauzak, baizik eta ere aldarrikatzen emakumeei tradizioz egotzi zaizkien lanak. Hori ere da garrantzitsua, azkenean askotan historiak egin duena da, garrantziak kendu zaio emakumeak izan zituen tradizioz, lanak, ezagutzak, berak aipatzen du esate baterako, pentsa ezazue aurre historian, paleolitoan, ezin da guztia jan, janariak prestatu behar dira modu batean, baia batzuk ezin dira jan, ez direlako, ezin direla, benenos bat direlako, edo horrelako elementuak, horiek izango dira emakumeek dituzten jakintzak, eta jakintza horiek funtseskoak dira, giza, bizirauteko, baina hori garrantziak kendu zaio, hori da bigarren kontua. Patriarkatuak egin duen, edo emakumea ezigarazteko erabili duen bigarren elementua. Batetik genealogiak edo emakumeen historia izibilizatu,
Hesiarazi, eta bestetik emakumeek egindako jarduerak gutxietzi, hau da, hauek ez dira garrantzitsuak, zer da garrantzitsua? Bueno, armak egitea, jarduera ekonomiko horiek, ez da, metalen, aroak, elementu horiek, bai? Orduan, dira bi elementu horiek, batetik izilaraztea emakumeen agentzia, eta bestetik gutxiestea emakumeen benetako garrantzia, etxeko eremuari dagokion garrantzia. Ostras, eske ezin gea bizi hori gabe, hori funtsezkoa da gizartearentzat eta gizartearen edo giza pertsonaren bizirauterako. Horren urrengo galderea da, bai izan? Ez bera... Bai, bota. Nola aurrera begira o... Bai. Galdera gaizto xamarra dingo izan dute. Polemiko xamarra bai, netzat kaltegarri edo bai. Zuek batu ez urren matriarkatua, kontzeptua, patriarkatua sortua dala, edo gutxinez, ni ulertu izutena, jokabide batzuk izendatzeko modua bilatu zula, nola auka hartzeko edo entzako kontzeptua ditzatu eta ataia menderatzeko tresna batzuk martxan. Asko aipatu dut ere feminismo hegemonikoa. Kaldera gaiztoa edo netzak kaltegar izan egin hau da, arrisku ikusten dezue patriarkatuak, edo potereak, baita ere kontzeptu hori monopolizatu eta azkenen modu kaltegarri erabilizateko. Patriarkatu kontzeptua? Ez ere feminismo kontzeptu hegemonikoa. Feminismoaren konzeptua behar. Ez dut ulertzen oso ondo zein den galdera. Ez aldetzen arriskurik ikusten, podereak, zantea esan dezuzu, noaie matriarkatu kontzeptu hori patriarkatu sortutxula, noaie jokabide batzuk kontzeptualizatu eta kontrolpen eukitzeko edo zakizatara. Oain galdera da, zerretzuen gaurko dunen arriskurik ikusten feminismoaren kontzeptuarekin gauza bera gertatzeko. Monopolizatzea kontzeptualizatu eta esate virus bat, aurrena ez du gaitz bat esatzen zuen, aurrenain batzuk virus egin batzu, ez apartari marezu ez. Eta gero baina soluzio bilatu bat ez. Bueno, oitzan galdera gaiztoa, eta netzak kaltegarri izan. Ez, bueno, ez delako. Feminismo ere matriarkatu ekin egin duen. Poterea bere zenerako. Bai, feminismoa? Bai, eta gertatzen da, bai. Eta ari da gertatzen, ez da bat ere gaiztoa uste dut. Galdera, bai, klaro, feminismoa orain izugarri, ez dakit izugarri, baina garrantzia hartzen ari da, edo hartu gizartean, eta horrek poterea beti erabili nahi du, ez? Eta moldatzen ari da bere, bai. Eta hori beti izaten duguna, ez? Feminismo mota asko daudela, ez dugu esan behar feminismo bat, ez dago bakarrik feminismo hegemonikoa badaudela, eta sortzen ari dira feminismo pila bat, eta... Eta zuri, Lorea? Zuretzat zen! Zu galdetzea etorri zanenik. Erantzutu berkatu behitzu. Interesan da ikusten lehen dezun galdera, ez? Hizkuntza gutxituen aurrean emakumeak zer leku daukan gaur honen, zer leku batu beharko duten, hori buruz badakizu, intersezionalitatea eta gauza askota gogoetatuko. Baina horri buruzko zure hausnarketa etxo bat entzuna iko nuke, interesantea. Beste gai bateagoaz, Bueno, labur, 3 minututan. 3 minututan. Kontestu honetan eta gaur egunera iritsi gara eta hemen gaude, emakume euskaldunak eta
euskaltzaleak, eta feministak, eta orduan hor, galdera batzuk sortzen zaizkigu, ez? Feminismo hegemonikoa, hori ere definitu inbarko genuke, ez? Baina, horren aurrean gu zer. Feminismoa sortzen da, kasi erdiaroan daude ja dokumentuak eta badaude gauzak, ez? Baina esan dezagun, hola, simple esateko sufragistekin hasten dela, ez? 19. mende hasieran, 18 bukaeran. Feminismo hitza horra gertzen da, eta hain zuzen die, emakume nagusiki erresuma batuko emakumeak, emakume liberalak eta horrelakoak, bai? Eta bozka eskaera da larrikatzen dutena. Hor, parentesi bat, orduko komunistek Zetkin eta Rosa Luxemburgo eta hoiedanak esate dute gu ez gea feministak eta gu sufragismoaren kontra gaude. Sufragismo da trampa bat, botere liberala iritsi dadin emakumeen bozkekin iraunarazia den boterean. Esanet, horre beti gora berak egon dian, hor da feminista, ez da, zein da helburua, baina gerora hartzen dute feminismo hitza, baina beste modu batean jazten dute. Ja esate dute ez problema ez da, bozka edo bozka importantea da, baizik eta klase borroka. Orduan bakoitza dijoa bere zauria edo bere mina edo bere galdera planteatzen da. Hori da feminismoak azken hamarkadetan egin duena. Eta horri deitze zaio intersekzionala. Hau da, intersekzionala edo, ardatz diferenteak daude. Emakumea gara, baina menperakuntza ardatz gehiago dago. Eta orduan, estatu batuetako feminista beltzek esate dute. Eta guze, ez gea emakumeak, ez gea feminista guzer gea, beltzak baren bagea. Eta feminista zuriak konsideratzen bari badute sujetu politikoa emakume zuri badala, eta gainaz neskame beltz badu eta esplotatu egiten du. Ez? Esate dute, bagoaz hemendik, ez gea feministak, ez gea zuriak, ez gea burgesak, esate dute, orduan, arraza, menperakuntza zera bada, orduan, zean, formulan sartu inbar da. Eta horrela datoz, baita datoz, feminista indigenistak, abiaialakoak, Ertamerika, Ego Amerikakoak, berdina esaten, eta gu kolonizatuak izan geha. Guk kolonizazioa sartu harra da, feminismoan. Ezin da esan, feminismoa guztientzat, oen dano berdina geha. Ez, baina, eske gu bio diferentea geha. Gu biok emakume diferentea geha, bai? Eta horrela, ardatz mordo bat, berdin identitate sexualarekin, edo guzti horrekin baita ere esaten. Bai, emakumea geha, baina batzu lesbiana geha, beste batzuk ez da izer, bai? Gerria dator, transmogimendua baita ere. Zer da emakume izatea? Hemen, galdera banetzako, ideia banetzako polita dana, ze feminismoa usten dut jende guztiaren zadala eta gizartea hobetzeko tresna nagusienetako badala, erabak komentzi dudan hau, ez da bakarrik emakumeon kontua, baizik gizarte antolakuntza baten kontua da, eta zer da emakumea hasiera-hasieratik daun galdera bada. Eta gainez, uste dut, movimentu feminista anitzak ez dula itxi nahi, zer da emakumea. Horrekin esan nahi dut, guain beste auzi batzu ditugulako. Ez da emakumea zer da, biologikoa da, edo ni jaiotzen naiz esateate zu emakumea zea. Horrek ze suposatzeo. Suposatzen do gauza asko. Gauza asko, gaur egune bai, oraindik, ez da? Orduan, intersekzionalitate hortan bakoitzak bere ardatza dakar, eta orduan, herri ukatutako eta hizkuntza minorizatutako indigena batzuk ere bai, baina bereziki nik esango nuke euskaldunok eta galiziarrek bereziki esaten dugu. Eta hizkuntza minorizatua, hizkuntza ukatua ere menperakuntza ardatz bada. Eta hori segurazki ikusten da, edo ikus liteke historikoki, zirak, emakumea bertzale batza, ikertzen duenean, ze konsiderazio duen horrek, feminismo hegemonikoren barruan, utxa dala, nolabait, sujetu menperatu badelako. Hizkuntza ukatu batean hitz egiten duen komunitatea. Kasu honetan, komunitate hortako emakumeak. Orduan, gaur egungo feminismoak zer izan beharko luke, ardaz guztiak kontutan hartu beharko lituzkeen feminismo bat. Komplikatua da? Bai. Komplexua da? Bai. Baina... Ostako,
zait erantzun dizudan. Bueno, hori da pixkat, euskal feminismo euskaltzaleak edo planteatzen duna ardatz bat gehiago orduan. Bueno, dena esplizitatu dezagun, denok hitz egin dezagun, kontu ez da minak, ez, baina zu menperatu, ez ni menperatu, guk esaten dugu, zapaldu metroa ez deu behar. Osa, hau esaten badeu, nik min hau dauket, zuk minori, zuk minori, zuk minori, da aliantzak josteko, esateko, guazen aliantzak egitea, eta guazen planteatzea egiteko modu bat, ez denak batera eta denak berdin, baina utxinez eskua eman da edo batek aurre egiten dunean, ez dezala beste batek atzera egin, ez? Horrelako. Eta historia pista bat aldi horrean inguruan. Historia ematen du pista bat. Inguru hortan. Bueno, ez dakit zer esan, feminismoaren kontuaz, historiaz baliatzen da feminismoa, hori bai esan dezakegula, eta esan duzunez, aurkitzen ditugu ja erdi aroan feministak kontsideratzen diren emakumeak, baina agian begiratzen baditugu emakume horiek idazten dituzten gauzak, agian konturatuko ginateke, gaurko feminismoarekin ez dutela harreman sakona, ze askotan haiek aldarrikatuko dituzte bere garaiko emakumeentzat diren elementu garrantzitsuak, askotan oso lotuta eskontzarekin, esate baterako, eskontzaren barne emakumeari eman behar zaion garrantzia, esate baterako. Orduan, niri horretan pixkat, kuriosoa iruditzen zait askotan referente bezala erabiltzea emakume batzuk, egia da aldarrikatuko dituztela emakumeen eskubideak, baina emakumeen eskubideak erdi aroan, ez dute zerikusirik gaurko aldarrikapenekin. Orduan, distorsio hori ikusten da, edo, ez distorsioa ez, baina, kuriosoa den elementu hori, baina, erdi aroan feminismoak, eske terminoa ezin da aplikatu, eske, ez bakarrik feminismoa, eske, berdintasun ideia, ez da existitzen, ezin dute kontzibitu, eske haientzat berdintasuna, eske ez dut uste haien buruan posible izanik berdinaik izatea. Ez dakit ulertzen didazuen, ez dakiteni horretan, ez naiz aditua, ziurenik egongo da norbaitek, adituagoa izango denik, baino. Ez dut uste ideia hori existitzen zenik garaian, haientzat ordena mantentzea da helburua, ordena justua izatea. Esate baterako, nekazariek ez zuten eskatzen noblezia bihurtzea, baizik eta nobleek haiekin justuak izatea. Ez gehiegi eskatzea, baina hauek ez zuten iraultza bat bilatzen. Hori berriagoa da, ideia hori, berdintasun ideia agian hasten da garatzen hemendik aurrera edo 15 edo mendetik aurrera, baina oraindik ez da guztiz errotuta, ez dago guztiz errotuta. Ideia hori berdintasuna ez generoen artekoa, baizik eta pertsonen artekoa. Bai, eske bakoitzak bere lekua zuen gizartean. Ez da, existitzen ziren aldatzeko aukerak, ez da guztiz hitzita egongo, baina hala ere, oso desberdina da gizarte hori. Momentu historikoak bere zagoa. Karo, hori da, orduan oso zaila da aplikatzea elementu horiek. Guguan jai gehola hitz egiten da, hemendik egun urtea. Pentsa, esazu. Baina, Bizenta Mogel barin bada, ez tala, baina, barin bada, euskaraz idatzi zuen lehen ertaroan, ez? Idatzi zuen lehen emakume idazlea. Bizenta Mogel feminista zanez, baina hitzaurrean esaten du, badakit ez dutela ondo hartuko neskatxa batek idatzitako liburu hau. Tuntunak ez gehizan. Beste goza bada igual berdintasuna, ez tezu, ez ni gizon baten berdinez naiz,
Garai hortan ere ez, gizarte estanen berdina eta estanen aspirazio bat berdina izatea ez. Baina Bizenta Mogolek ja idazten du, lehenengo testua daukeuna euskaraz idatzia eta berako izaten du. Ez? Eta badakit ez dela ondo hartua izango eta bueno, baina nik esaten dizuet, irakurri ezazue. Ez du esaten, baino berez esaten zuen, baino berdin zen. Bai, klaro, idatziko dut, eta idatzi egiten du. Eta hartu ezazeo bihotz zabalez eta utzi txorradak. Eta iningo dut, eta initen du. Orduan horrek esan nahi du bere buruan kezka bat zeukela. Bazi joala egitea zerbait, erreferentzia genealogia historikori gabe. Eta ni uste dut, eta aurrera egiteko igual galdera hori dela, ez? Guzti honek genealogiaik ez eukitzeak ze ondorio ditu, ez? Esan nahi dute. Emakume batek aragia gu, personak normalen, zea ikusten dezun hori, ez? Gizonak munduan izan die denetarik, beraz, mutil batek aukera lezake. Gero atako zaio, ez zaio ateako ona izangoa, txarra izangoa, ez du lortuko, baina nire menua ni izateko munduan ikaragarria da. Emakume batek menua oso laburra du. Emakume kazetariak zenbat urte dituzte 100 urte. Ez dugu ikusi emakume zientzelarik guantxe arte, nahiz eta egondian, baina ezkutatuak, orduan, hauen dela 30 urte edo 40 zen emakumeek esatezon jo, ni fisiko izango naiz. Komplikatua zen, ez? Orduan, genealogia gabe azteak ze ondorio ditu, hori da galdera. Hori da arazo nagusi bat nik uste azkenean. Eta azkenean hori, printzipioz, zailtzen du izugarri ezagutzea emakumeek egin dutena, historian zehar egin dutena, badirude berriz ere emakumeek ez dutela ezer egin, eta horren aurka, lehenengo idazle profesionala, historiako lehenengo idazle profesionala konsideratzen dena, Christine de Pizan, ez dakit entzun duzuen, frantziarra, 15. mendearen hasieran idatzi zuela La ciudad de las damen iria, La ciudad de las damas obra bat, horretan egiten du berak, genealogia femenina bat, berak konturatzen da, emakumeak, garai horretan gainera garatzen ari da emakumeen aurkako mugimendu misogino oso sakona intelektualen artean, eta berak, horren aurka borrokatuko du, eta sortzen du emakumeen genealogia bat, emakumeei erakusteko, emakumeei aukera hori eskaintzeko, ez da, konturatzen da, emakumeen arazo larri bat dela hori, genealogia bat ez izateak, ekartzen du emakumeek ustea, lehenengoak izango direla beti gauzak egiterakoan, eta hori ez da horrela, ez da egia. Arazo, eta horren aurka borrokatu behar dugu, eta hau ikastoletara eraman beharko genukez hor dago arazoa, eta nik ikusten dut oso argi. Oraindik estereotipo horiek ez dugula lortu buelta ematean. Osea, ez dakit nola, baino izugarri kostatzen da transmititzea, osea, jendeari iristea, akademiatik egiten ari garen lan hori, osea, daramagu, ez dakit, 40 urte gutxienez, honen inguruan hitz egiten, baina esker ez da iristen kalera. Testu liburuetan, eskoletara iristen testu liburuetan ez bali bada sartzen. Ja, badakit, eta oso gutxi agertzen da. Nork aukeratzen ditu testu liburuak? Argitaletxeek erabakitzen dute, ez da zer jarri eta zer ez. Eta gero ikastetxeak aukeratzen du argitaletxea? Bai. Orduan ze erakusten ari da Euskal Herrian? Argitaletxe Espainiar batek erabakitzen duna? Eta gobernuak erabakitzen duen kurikuluma? Kurikulura, baina argitaletxeena nahi emokazioan dute. Entzazait, hori irakasleek ere, nola gaiteko erantzukizuna dutela, liburu bat aukeratzea, esan nahi du, liburu hortan jartzen duna erakutsi da? Edo liburu horri kritika bat egin dut zaio. Baina ez pentsa horren desberdina dinen liburu bat egin artean,
igual zu ez zaude ados hor jartzen duenarekin, edo bai. Claro, hor ja norberak gero aukera daukariteko irakurketa kritikoak. Baina iristen den ezagutza orokorra testuliburuena, ez da hori dela orokortu daitekena, eta ez irakasle bakoitzaren jarduna. Testuliburu horietan ez baldin badira sartzen emakumeak, ze orokorrean testuliburuetan agertzen da, ez dakit, 19. mendean, eta eranskin bezala, 19. mendeko emakumeak, baina eranskin bezala sartzen dira. Orduan hori ez baldin badaldatzen, zaila da genealogia ere beste modu baten irakurtzea. Azken hitza Zira. Ui, ez dakit oso gustora entzuten ari nintzen, eta nork egiten ditu liburu hauek ere, ez? Agian ez da hainbeste nondik ateratzen dira testu liburu hauek egiteko testuak, edo nola egiten da dena, ez? Agian badago jende pilo, eta gero beste arazoa daukagu, jende pilo bat egiten ari dela gauzak, baina nola informazio hori nola lortu irakasle bezala agian, edo bai, ezakit. Eta batez ere gakoena uste dut dela nola unibertsitatean adibidez egiten ari diren gauzak. Nola iristen Bai, ez dago saia da. Eta gero unibertsitatean bertan nola egiten diren gauza. Batzutan, ez, zuk egin behar duzu artikulo, ez, batzuk, hori argitaratu behar dira, artikulo izan behar dira modu bat, bueno. Baina, akademiaren kontuak. Hori da. Bueno, erronka badagola horrez. Bai. Eta erronka horren adibide hon bat hauxe dela. Hori da. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei bereziki, Zira eta Guztan.